Ez dakigu zehatz mehatz Erromako Saturnalak edo Aratusteen aurretik apisen horrez egiten ziren jai egiptoarrak ingurumenari begira jasangarriak izan ziren ala ez. Hala ere, jakin badakigu Tolosan bertan badirela. Seguruenik, Tolosako arausteak Gipuzkoako jai antzinako eta dokumentatuenak dira eta etengabeko ospakizuna dute ezaugarri bereizgarri. Gaur egun, jasangarritasuna zalantzan nekez jarri daitezkeen parametroen arabera neurtzen denean, Aratusteetako mozorro bakar batek ere ez du Tolosako udalerriko ingurumenaren benetako aurpegia maskaratzen. Hain zuzen ere, ia 20.000 biztanle dituen udalerria da, Araxes, Berastegi eta Oria ibaien elkargunean dago kokatuta, eta bertako hiri eredua 13. Mendekoa denez, Gipuzkoako gune historiko zabalenetakoa da. Aratusteetan, Garizuman eta urte osoan, Tolosak egiaztatu egin du udal langile guztien bultzada eta konpromisoa dituela bere alde. Toki agenda 21 esparruko barne koordinaziorako organoen ezarpena eta dinamismoa dira horren erakusgarri. Maio horretan proiektu estrategikoak eta lantzen ditugu. Alkatea burua da, baino departamentu guztietako teknikaria gaude. Teknikariak jaso dugu formakuntza berezi bat, bai parte hartze prozesuak eramateko eta bai taldeen dinamizazioa egin ahal izateko. Talde horren barruan landu egiten dira proiektu estrategikoak eta aberastu egiten dira departamentu desberdinen ikuspegiekin. Eta horretaz gain, baita ere talde horren barruan lantzen ditugu agenda 21-eko prozesuak eta bai parte hartze prozesuak ere. Dena dela, nola jorratzen dira zeharka proiektu estrategiko eraldatzaileak? Mai tekniko horri esker, sailen arteko barne koordinazioak hobera egin du erabat, eta horrez gain, herritarren partaidetzarako esparrua ere eratu ahal izan da. Horrelaxe, kudeatutako proiektuek lortutako erantzuna izan da horren adierazgarri. Esate baterako, oinezkoen irisgarritasunerako plana. Osakidetzaren eta osasun zerbitzu publikoaren laguntzaz, astero udalerriko adinekoentzat antolatutako Mugi Tolosa ibilbide osasungarriak. Izen bereko auzoa berritzeko San Esteban irudikatuz hirigintza planaren diseinua. Edo arteria Tolosar nagusia hartzean eta gozatzean txikienek hiriaren diseinurako abian jarritako aurren hiria ikuspegia.